Azken urteotan, pilotak izan duen gorakada pilotariei eta zaletuei esker da. Pilotari horietako bat, Aitor Elordi dugu. Azken binakako txapelketako irabazlea. Gaurkoan, bere entrenamendu zentrora etorri gara, geroara, eta berarekin hitzordua dugu. Ea zer kontatzen digun binakako irabazleak. Bertatik eta bertarako. Bueno, laguno, ikusten duzuenez, gaurkoan Gernikara etorri gara, geroa zentrora, eta gurekin eskupilotako txapeldun badugu. Elordi, egunon eta mila esker gurea etortzeagatik. Aupa, egunon. Bueno, lehenik eta behin, gure elkarrizketetan oro har egiten dugun galdera. Zer iritsi duzu gurea bezalako proiektu baten eta bueno, nola sustatu dezakezu zu? Bueno, ez dut eduki proiektu honen berri askoriz, azkenin, ena pertsona bat YouTube eta olako sare sozialetan asko biltzen den mutil bat, baina azkenien olako iniziatiba danak ondo iruditzataz, gainera nik uste Zulmoko gazte batzuk kirolari xepe aurrelarien aurrerantzien egongo diela eta kasetari xepe biko diela. Bueno, bai, elkarrizketa hau egiteko apur bat kuskusatzen ibili gara zure inguruan, Aitor, eta ikusi dugu, orain dela gutxi paraje eder batzuetan aritu zarela, nola bizi zara eta nola doa zure egunerokotasuna? Bueno, egiz izan, oin dela pare bat urte do, txarto ez bat gogoratzen, aldatu zala nire bizilekue, oin arte beti Miamin bizi izena eta hasi izena, baina oin dela 2 urte berritxure jo nintzen baserri batera bizitzen, eta azkenien oin nire egunerokotasuneko ordu asko bertan pasatu ditugaz, eta han espada hemen, geroa zentruen entrenatzen, eta gustora nabil nire egunerokotasunien. Bai, gure kuskusero edo aurkikuntza horietan aritu garenean, ikusi dugu ez, maiabiakoek maiabitarra zarela esaten dute. Interneten jartzen du berritxukoa zarela, eta markina ere agertzen da hortik. Nondik dator kaos guztia? Bueno, markinako ez dakit, nondik urten da bez, markinakin ez tegot inungo zerikusirik. Baina bai, azkenien niraita berritxuku da, eta berez maiabikue familian inobe ez da, ama mutrikuku da eta aita berritxukue, eta aitxitxe eta mama torre ziren maiabire bizitzen, eta gero nire gurasuek bertara torre ziren, gehien bat nire mama eta aitxitxe eta bertan bizizielako, eta nik 3 urteneko zela torre ginen maiabire bizitzera, eta azkenean ni Miamin hasi izena beti, eta Miabikuek normala moduen bertakuena zela esaten dabe, eta oin berritxuku horra zidie, oin berritxure bizitzera juna zenez bertakuna zela esaten, da bakizu hori zelan izaten den. Interneteko aldatzen da bien hori, Hori da. Aitor, 2016 zen urtarrilean sartu zinen profesionaletan, heldu zen porfin aukerie, baina aurretik ibilbide luzinikoa zela eta ordu asko frontoien eginikoa. Txikitako eskupilotako lehenen ordu horrek zelan goratzen duzuz? Bueno, ondo ez, azkenien bizi guztize daroiet praktikatzen, kirol hau. Hasieran jolas moduen hasten den kirol bat, danen moduen, eta azkenien lehenengo pelotaka hori nire lagunekin eta eskolako jentiakin emotozuz, da gero ikustozu ondo daroasun kirol bat dela, eta urtetik urtera mejoratzen zoiezela, eta gero herriko pelota eskolan apuntau, beste herri batzuetako jentian kontra konpetidu, eta bolantxik apurke, eta zuk esasun moduen afizionauetan partidu batzuk jokatzeko aukera eukina da, baina afizionauetan kurtitzeko benetan denpora asko behenagan eukiz, justo 19 urte txokin debutu naban, eta gero horre itxiko ez da batan batez pixkat maiara egokitzie, baina oin ja azkenek urtitan maila honetan egonkortute eta disfrutatzen. Profesionaletako profesionaletara heldu horreko azken etapa hori amateur edo bai juveniletako azkenik urti ezelakoan izan ziren. Ja azpezugaz berretan hasi izan, bai ez dakit azegartetik beukizen un aukerie eurekin entrenetako zelakoa da negoziak eta hori?
Bueno, nik negoziak eta asko naban eukiz, bapateko notizio bat izen zen. Hor bai, esan bidana da, bueno, bai, Maiabitxik Maiabiko pelota eskolan ibili nintzela, baina bueno, gero momentu bat heldu zen bai Jurretako pelota eskola salto egin nabana, eta bueno, bertan urte dexente ibili nintzela Jurretako pelota eskolan, eta bueno, gero juveniletan juveniletatik nagusitzetara salto egin, eta bueno, gero notizio hori nahiko azkar etorri zen, baina bueno, azkenien garai hartan Asegarze zen enpresa hori pelotari, Bizkaiko pelotari askok bertara etortzen ziren entrenatzera, Jurretako frontoi hortara, ze lehen garai baten Jositxo Aritio zen Asegarzeko pertatzaile fisiko bai, eta azkenin Jurretako klubien zelan ibiltzen nintzen, eurekin kontaktu asko ibiltzen nagoen, eta entrenamendu askotan eurekin ibiltzen nintzen ez. Eta egon zin entrenamendu batzuk, Asegarzeko pelotarisekin egin ituzenak entrenamentuek, baina azkenien euren aldetik enaban eukin inungo ofertaik edo inungo interesik, eta gero hor momentu bat heldu zen, jokin etxaniz interesa usala nire gandik, eta horretorrezan gero notizio hori eta pauso hori emoteko aukera. Profesionaletan dara zuzen urte honetan, pelotari moduen mejorezu, baina pertsona moduen be bai. Aretxabaletak podcast baten esaman, pelotari moduen hobetu zula, baina telebista hurrien berbetan asko ikizizula, berba asko ikizizula, baina gauza gitzizan dezuzela. Zer pentsuta zuaren inguren, egiz da? Bai, hori nire pentsu nagoen ez, azkenien ze elkarrezketa buruz zabizen berrotan, da azkenien ez dakit, hori nobera baino hobeto inguruko gentiek ikusten dago, ez? Azkenien dexentek zatozti igual bastante enrollatzen zela, baina benetan gero ze esatoten da, ze esaten esaten, ez dakit, ni saiatzena, sentitotena espresatzen, baina itxura dan ez da niku, Esan bezala, amateurretan, Jurretako frontoian, baina gero, Euskal Herriko frontoirik handienetan eta jendetsuenetan, ez? Profesionaletara pasa zinenean, zer karritu zintuen edo, non esan zenuen, hemen aldaketa dago? Bai, niri gehixen bat pasau batana da, eta niri moduen ustot gehixenei, zuke afizionau esasen bitxartien, ikustozuz, horrek bi enpresak beste danan gainetik eta danon ilusiño da bi enpresa horretako baten sartzia. Eta igual zuk zure ideia hori eukituzu, eta gero igual saltu itxosunien benetan eta enpresa bitxetako baten sartzeza zenien, konturetzeza igual aurretik dukezun aurre ikuspen hori ez datorrela bat benetan danakin. Eta gero igual konturetzeza bai, oso kirol individual bat dala, eta bai enpresa bai dukezu gainien kontrol bat badago, entrenamentuek eta hori badauz, baina benetan zeo zer nahi bozu zure esku dauela eta zure esku dauen dan hori enbiozule kirol emaitzak etortzeko. Hori igual gehixen harritu uzten gauzetako bat. Gaur egun profesionaletan, gero eta gazteago debutatzen da, ez? Eta ikusi dugu, duela gutxi Irribarriak utzi duela pelota, baina Irribarriak 18-19 urterekin irabazi zuen bere lehen txapela. Zu ostera, prozesu geldoagoa izan zenuen, eta prozesu horretan noizbait pazientzia galtzeko zorian egon zara, edo noizbait esan duzu ni agian ez naiz beraien nivelera helduko? Eske horre egon die gure generazioen bi step zino, nik uste Altuna eta Irribarria izen diela, eta horrek ez ohiko marka batzuk lortu da biezela, eta normaltasunetik kanpora ibili diela, ez? Azkenien prozesu normal bat ez da biela bierri zen, hor elitera heltzeko, eta nik uste normala, apurke pausuek emoten juti dela, eta hor goiko mailako partiduek jokatzera heltzie, prozesu lento badala, ez? Eta euren kasuen alderantziz izan, eta horrek igual
gaizki oitxu gaitxu edo ez dakit, eurek bisek hori lortu da bielako, igual oin ikustugu holan izen biala eta holan ez bada, ja ez dagoela zer eginik, ez? Eta ez dakit nik uste normal euren kasu hori, estep zinu dalaz, azkenin bi zarra hundi izen die eta 19 urtekin lehenengo mailako txapel bat lortzie, oso zaila den gauza da, baina azkenin nire kasu ikusi besterik ez dago. Nik 2016 egin naban debuten, eta lehenengo urtietan asko sufridu naban, eta aurten lortu gote 7 urte eta gero, Binakako txapel bat lortzie, lan asko egin da gero, eta nik gero uste hori gaitxipe balorazutela hainbeste, txapel hori, eta zuk esasun moduen toaia botatzeko burutasun hori paso gata bat ez hasiera hortan, azkenien hasieran asko kosta batan, egokitzi mailara eta momentu txar asko paso nitxun, eta azkenien partidu egun eta partidu etorri eta ikuste duzu, esazela egokitzen eta sufridu geixa itxosule gozatu baino geixa, azkenien bai heltzeza hori planteatzera, baina zorionez lortu naban, egoera buelti emoti eta eskerrak, bestela ez ginen hemen nongo. Oin aipatu duzu, ez? Burua, Jokin Altunak ere elkarrizketa batzuetan aipatu izan du, ez? Psikologikoki elitean egoteko psikologikoki ongi egotea ezinbestekoa da. Zuk nolako garrantzia uste duzu duela psikologikoki ongi egotea pelotako elitean konpetitzeko? Nik esango nuke, jarriko nuke fizikoko entrenamentuen parera, ez? Azkenien goi mailan konpetitzeko fizikoki eta pelotan bai, doaiek euki biosuz eta parte landuen biozu, entrenadun biozu. Azkenien gaur egungo pelotari tekniku esango nuke danak atleta batzu diela, eta fizikoki topera preparaute egon bidiela, baina azkenien zu fizikoki topera preparaute bazauz, baina psikologikoki espasauz preparaute edo ondo espasa sentitzen edo arazu badeko zuz, azkenien zu dekozun potentzial hori ez dekozu ateratzeko gaitasunik ez, azkenien buru eda aintzen da bera eta azkenien psikologikok alde hori edo arlo hori oso importantia goi mailako kirolarientzako. Gaur egunera bueltatuz, buruz-buruko txapelketa gara izen gauz, eta zuk bigarren mailan berritan heldu zinen finalera. Zenun lortu txapela lortzie, baina argi geratu zen guztain jatzun txapelketa bat dela, ezta? Ondo moldatzen zara, guztain jatzu? Bai, azkenien, nik uste gustatze puntu hori hartu notzela, fizikoki aldaketa bat lortu nabanien. Hasieran ahulgune asko neukezen eta ahulgune horrek esostien gaitasunik emoten, holako modalidade exigentitan parte hartzeko. Eta azkenin fizikoki Gontzalei esker zelan aldaketa hundi bat emoten, oin pelotari indartxu bat zentzitzen az, eta lehen neukezen ahulgune horrek oin igual ez di horren bestekuek, eta zelan inderra behartu duten, oin erosu sentitzena, mano-manoko modalitate bai lautardixen eta bai kantxa guztixen, eta nik uste emoten aldaketa horri esker, duketela gaitasun hori disfrutatzeko eta egiz esan promozioko maila hortan txapela lortzekena leuki, baina bai bi finaletara heltzie eta gero goi mailako txapelketa hori beste nivel bada, beste pelotari eta beste gaitasun batzu dugu esen jenti daudelako, baina hor gabiz euren kontra burrukan eta gerra pixkate mototze dut eta nik uste horrek zoze esan nahi dela. Gerra pixka da, baina apurtzu ere izabe bai. Aurton nerdera zezaten nahan, en el grupo de la muerte sartutzu, hor zauz, bi partidu, bat alde, bat kontra. Zeran ikusera lehenengo bi partiduetan? Ondo ikusina ez, azkenien txapelketa ontara inungo helburu barik sartu nintzen, porque de rebote sartu nintzen, esate batera azkenien presentazio baino aurreko egunetan, azkeneko orduko ez usteko batzuk egon zielako, eta Beñatek azkeneko momentuen retustak ezaban ez bala jokatuko, eta bere leku sartu nintzen. Eta azkenien izentitzen urte oso ona naroiela, eta alde hortatik lasaitasun puntu hori emototzu, aurreko dena ondo
kumplio dute eukitziek, eta bueno, alde hortatik inungo helburu barik sartu nintzen. Bueno, Gontzal eta nire helburu beste bazan, beste olako pretemporada txikitxo bat eitzi izan, bueno, UDI hobeto enfokatzeko. Eta bueno, alde hortatik bueno, gure eskemak total aldatu ziren, eta bueno, txapelketako mentalidade horrekin aurrera jarraitzie beste gehiago geratu, eta osatutena, azkenien margen barik entrenatzeko eta txapelketak preparatzeko, baina bueno, urrutiko etxean kontrako partidu horik irabaztiek bueno, ja ligian sartzeko aukera hori mozozten, eta bueno, ligian sartute gauzako beto antolatzeko denbora dukezu, eta bueno, hemen gabiz. Esasun moduen lehenengo partidu irabazi, Elezkanoen kontra, partidu gogorra izen zen, gero Lason kontrako, Altunan kontrako partidu gogorra, horre izin aban garaipena lortu, baina oso gustora geratu nintzen, emon aban maiakin, eta bueno, oin kale edo biziko partidu bat Lason kontra, eta bueno, azkenin gustatataz, holako partidu jokatzie, gainera gaur egongo txapeldunan kontra da, horrepe berezitasun puntu bat emototze, eta bueno, goguekin partidu politxo bat eitzeko eta garaipena lortzeko. Hori, Domekan, hila labiziko partidu. Ostiralien. Hila labiziko partidu, zuk esan duzu, eta laso dekozu gaurrien. Azte bitartien zelako sentsazioak inzabiz, eta zelan prestetan da azte bitartien nolako partidu bat? Bueno, ikesi dutena da aurreko txapelketatik aterauten konklusioik horan importantiena, bai badie hil eta bizikuek eta bueno, aterauten konklusio da aste guztixen zier, ez importantzi larrei moti, ez egoti aste guztixe partidu horretan pentsatzen. Eta bueno, azkenien horretxik nik uste be egunerokotasunien soser eukitzie deskonetatotzune zure lanetik, azkenin hori gure lana da, hortik deskonetatotzun sose eukitzie oso importanti dela, eta alde hortatik baserrezin bizitziek eta asko laguntzozte. Eta nik uste horrek puntu importanti dela, deskonexio hori, segero partiduko unien eta bai entrenamentutara juteko gogo geixagokin juteza, motivazio puntu batekin, eta azkenien enabape hau geixaute sentitzen alde hortatik, eta nik uste egunerokotasune afrontatzeko oso importanti dela. Bueno, binakakora bueltatuz, txapeldun izan zinen, Zabal eta Bizkar zenuela, eta, bueno, konta iguzu esperientzia nolakoa izan den, momenturik oparoenak, momentu latzenak, konta iguzu apur bat txapelketaren nondik norakoa? Bueno, momentu oparuenak txapelana ez dago inungo zalantzik, baina txapelketie oroar danak duten eukitxe, esango neuke hasierako buelta hori, bai bera eta bai ni kriston joko bolada hundiziakin egon ginen, berak pelotaso danak gozatzea bazen eta ikaragarri jokatzen egon zen, eta nire bolada oso matetik natorren, lauterdiko txapelketa bikain batein de, eta inertzia hori aprobetxau naban lehenengo buelta hori oso nahitxeko, eta nik uste Josek ez dakitze esperantza doze ikuspuntu eukiko parejiarekiko, baina nik azkenien enaban pentsatzen horren beste partidu irabaziko genduzenik ligian, eta alde hortatik bai sorprendi dute geratu nintzela, baina gero txapelketia luzi da, eta Josek eta nik basekigun gauza komplikauko diela, partidu gaurrera ateratzen be geixak oztoeko joakulea, azkeneko txapelketan bukaera hortan beste parejak beti egiten dabe puntu bat gora, gauzi estutzen juten da, eta hor bigarren zati hortan bai sufridu gendule pixkate gehitxu hau, batez be semifinaletako ligila hortan, eta gero pixkate azkenek ligilako, semifinaletako ligilako azkeneko partidoi bizirik heldu ginen, Altunan da Tolosan kontra eukien duen hor hil edo biziko beste partidu bat, eta partidue esoien gure sintonia onenetik, partidu ona jokatzen gabizen bai eurek eta bai guk, baina eurek aurretik soiezen eta gauzi egiz esan, sailtzeko egun partidue irabazteko, hori zilik jakin
inoiz ze pasauko litzeken, ze bueno, gu beti gora gatozen eta eure pixkat hor sufritzen egon ziren momentu hortan, baina bueno, gero pasau zen Tolosai pasajakon ezusteko hori, eta bueno, ezusteko horrei esker finalien sortu ginen, eta gero irabazi genuen, da esotuten moduen, txapela irabazte horri izen zen, txapelketako momentuko paruena. Bueno, oin aipatu duzu ez, Tolosaren lesio hori, momentu latza, baina telebistan ikusita latza bai, baina ze polita den beste pelotariak, aurkariak, besarkadak ematen, animoak ematen, beste kiroletan ez dakit hori ikusiko den, baina pelotan hori ikusteak, benetan pelota kirol berezi bat egiten du eta bertan dagoen ambientea ezin hobea da, eta pelota saleo gareno, benetan eskertzen dugu hori ez. Zuk nola ikusi zenuen Tolosaren lesioa, eta hor, polemika apurra sortu zen ez, Altuna bakarrik jokatzea jarraitu, Tolosa bertan egonda Altunak zerbait egin, ze iritsi duzu lesioaren inguruan eta ze iritsi duzu polemika guzti honen inguruan? Bueno, azkenien ikusi zen, kiston penimos oskule lau pelotari zei, azkenien gainera lauro ginen enpresa berdineko pelotari zeik, eta entrenamentutan askotan ibiltzea elkarrekin entrenatzen, eta azkenien egunerokotasuneko rose horrek bai sortzotzu feeling bat ez, eta relazio bat. Eta alde hortatik kantxatik kanpora bekiston relazio dugu, ordu momentuen jokatzen egon ginen lau pelotari xok, eta azkenien danok helburu bakar bat zeuk egun, final hortan egotie, baina azkenien kirolak badeko solako momentu latz eta gogorrak, azkenien kirolari danok nik uste gure ibilbide osuen ukitzu zela lesinoek, azkenien kirolan parte die, eta Tolosai hain zuzen bere momentuik txarren nien pasau jakon, azkenien nik uste kiston partidu jokatzen ebilela, bere bizitzako partidurik onenetako bat nik uste, zikairagarri jokatzen ebilen, eta gero azkeneko partiduko momentu hortan hori pasatzie, azkenien mundu jauzikoakon gainera, danok sentidu gendun bera sentitzen egon lehiken hori, eta egizizan esaten duen danoi pena hundixemos oskule, baina ez dugu besteik aurrera jarraitzu, eta aurretik esan dugu moduen, seguru pelotak momentu hortan kendu sotzena, beste momentu baten aurrerantzien emongo dotzela, eta seguru nago hori holan izango dela. Eta polemikan inguruen, azkenien ustete aukera protokoloa edo behitxute aukera basekoela jokinek jokatzeko, gu bixon kontra, beti uste Tolosa kantxan egon da, baina azkenien nik uste hartuan erabakixe zentzuzko izen zala, eta gero irabaziko baleuki ebe partidu finala hurrengo hastien izango litzeke, atzerapenik esan egongo Tolosak izango leuke jokatu, eta nik uste dana komplikoko litzekela alde hortatik bai, eta nik uste jokinek hartuan erabakizia, zuzena izan zala. Lehen ez hau ez, banakako kirola dela, baina ikusten da lantalde polita osatzen duzuela eta kirola benetan polita dela pelota. Beraz, mi eskerrain polita egitarra. Eskerrik asko. Txapela lortzeko bide horretan esan duzu oso garrantzitsu izan dela prestakuntza fisikoa, eta bai, Gontzalo Iriona barrenetzea ezin duzun lana, bai, esan duzu zure bilbidien beraz ezitzin lanien beste puntutxu bat emoen zenula, eta manomanistan edo lauterdizien gehiago disfrutako gaitasun eduki zenula. Zelan ote zenuen zuk desberdintasun hori, eta gaur egun lehenengo mailan elite maila horretan prestakuntza fisikoak zelako desberdintzeko gaitasun hori emoten du? Bai, azkenien nik uste prozesu bat izan dela apurk jundana ez. Gero ibilbide hortan bai, ez dut euki inungo parentesirik lesino edetik eta ez dut euki inungo lesinorik eta azkenien horrek beti laguntzutzu asterokotasuneko lan horrekin jarraitzeko eta pausuek apurk aurrera emoten jarraitzu alizeteko eta nik uste horretan Gontzalek ipintxoste zen entrenamentu tipu epe igual zer ikusi eukileikila, nire lesinok eta azkenien ekin alizeteko. Eta sotuten, azkenien apurk pelotari moduen osatzen juna, hasieran sotuten moduen ahulgune batzun neukezen eta entrenamentuetan eta jokinekin eitxutxua zen entrenamentuetan, ahulgune horrek
entrenatzen saiatu, astetik astera gero eta sentsazio hobiek jun, gero bai esan bidana dabe bai, entrenamentuetan saiatzen zela ahulgune horrek entrenatzen, baina gero partidu heltzen den momentuen, gero beti dekozulezuk joera, zure indarguniek praktikan jartzeko, ez? Eta hor, ahulgune horrek indartzen juna zen einien, gelditzen da momentu ape bai, horrek olako jugadak eta konfiantza asko ez dugu zuzen jugadetan be, heltzen da momentu bat, partiduetan be, apurka-apurke saiatzen alegintzera zela eta urten egiten diela alako baten eta azkenien ez da besteik, gora heldu nahi bozu zure helgunik indartu inbiozuz eta evoluzionau inbiozu, ez beti zure jugada igualekin saiatzen alegindu eta azkenien horretan saiatu na eta nik uste horrei esker emoten saltua. Prestakuntza fisikoa oso garrantzitsua da, ondo goti beti dator ondo, baina burutik be ondo goti esan duzu oso garrantzitsua dela. Eta horretarako juergie oso garrantzitsua da, gainera pelotari zeri beti izan da, mito bat dau, asko guztan jatzuela juergie. Hori egiz da, ito zelan egiten duzu jorran urtetako planifikazio bateko zuen, zelakoa? Bueno, planifikazio horik ez dugu, ez? Azkenien gu asterokotasunien goiez ikusten, segun ze partiduko guzen, partiduek normalien aste hasieran ipintzen die, asteburu hortakuek, eta gero bai txapleketan basauz, bai dekozu kalendario bat, eta bakizu gutxi gora bera partiduek noztuko zuzen, eta horren arabera bai planifikau zinke. Baina, bai esan bidana da, astero jugaren ustetzeko aukerarik ez teko gule, igual nik uste ni bintzet urtetzen hasenetan da, aste bete igual partidurik barik edo deskantzu baduket, orduan bai badeko urtetzeko aukera hori, eta nik uste hori importanti dela, ezin zinik beti pelotan pentsatzen eta etxien konzentraute egon, ze hori pentsatzen igual ongarretxe dela, azkenin uste kaltegarretxe dela, zauzu moduen deskonexio hori eta lagunekin eta zuri betetotzun pelotatik kanpoko gauzak eitxie, oso importanti dela, gero pelotara bueltatzen hasini, motivazio puntu horrekin bueltatzeko. Berriro pelotara bueltatuz, pasan urteko lauterdiko txapelketie goratu behar dugu Aitor Elordin inguruen behar baitzilakoan. Izen zen, maiganien ukailka bat emotie esatie, hemen ator ni eta geratzeko nator. Kristun txapelketie ez da oso pozitzen zinen. Bai, da azkenien horrak gora heltzeko bestik esan geratzen, ez? Olako zehoz erren bizan, aurretik nugu ezen oztopoanak gainditu, eta zauzen moduen aurretik nugu ezen atedanak ikuilka batekin bota, eta atiek apurka zabaltzen jun. Azkenien bai izauen gure azkenien azpen enpresan hor goi mailako aurrelari asko eta kompetentzia oso ondixio egon da azkeneko urte hauetan eta orduan binakako txapelketako postu bat lortzeko oso zaila esan. Naizte azkeneko momentu arte nire eskemetan esan sartzen, baina azkenien lauterdi on horri esker eukina ban aukera eta besteik esan geratzen olako zozen nahi baina lortu. Lauterdikoa hitz egiten nahi gara, bertan Lasoren aurka jokatu zenuen, eta oker ez banago, 1-4 joan zinen irabazten partido horretan, ez? Lasoren aurka. Bai, hola da. Ostiraleko partidua ere antzekoa izango da, nondik joko duzue bi pelotariok, frontoi guztian izan da, ez dakit nik 1-4 joateko asmorik izango duzun. Zaila da, ez? Azkenien olako zoze gertatzea, nahi zen euke, kasu honetan be, olako zoze pasoko balitzeke. Baina, zaila ikusten da, ez? Azkenien lauterdiko partidu hortan, pelotak hasien eukitzen da bin bitxitasun hori aprobetxau naban, markagailuen olako tarte hori zabaltzeko, azkenien saketik hasitxe asko asmatu naban eta gero konfiantza askokin sentitzen ditzen partidu hortan eta itxen naban jugada itxen nabela danak urtetozten eta horri gaitxik lortu naban markagailuen alde hori, gero pelotak egitzea bigarren parte hortan beti beri hori jute jakuela eta gero unai erosoa sentitzen hasi zala eta bigarren parte hori
nahi izena bena baino gehiago pliko joatela, baina bueno, garaipena lortu naban da ia ostiraleko partidu hortan be garaipena lortuten ze hori izango da importantiena. Eta ja amaitzen joateko, ostiraleko partidu horretan seguruenik izugarrizko festa izango da frontoian eta seguruenik zure lagunak eta zure ingurukoak bertan izango dira. Zer nolako garrantzia du zure lagunak eta zure jarraitzaileak hori izatea zuri arnaz edo oxigeno hori bidaltzen? Jo, nire kasuen, da bueno, nik uste danen kasuen asko, ez? Azkenien, zuk ikustozunien, inguruko gentiek, zuk praktikatuzun kirol horretan, bide lagun diela, nire bintzet asko betetozten gauza da, lehenako ikusi izan, Altunan kontrako Ibarreko partidu hortan, Maiabitxik eta inguruko herrizetatik zenbat jente etorri zen nire apoiatzera eta azkenien hori benetan baloratzeko nik uste hori sentidu din biozule, ze bestela ez dela imaginatzen zenbaterainoko beteleiken olako gauza batek. Baina, esatuten azkenien oso importantia, badakite ostiralien behenti etorreko gala partidu hori animatzera, ze azkeneko txapelketetan eta karrera guztien oroar asko jarraitu hostia, nire inguruko gentiek eta niretzako asko betetozten gauza bat eta seguru ostiralien behorrongo diela. Hau izan da dana, gu ez gara frontoian izango, baina seguru pantailaren bestaldean egongo garela zu animatzen eta ea garaipena Bizkaia aldean gelditzen den. Eskerrik asko Elordi eta sorte hon. Eskerrik asko zuei.